Kaixo Gabon eta ongi etorri berbaz saiora ostegunak abenduak 15. Gaur bertan Errioxako gobernuak eta Eusko Jaurlaritzak osasun sisteman izandako gatazkari irtenbide probisionala emango dion akordioa sartuko da indarrean. Askok diote Eusko Jaurlaritzak galtzaile suertatu dela partida honetan, partida giza ulertu badaiteke behintzat. Ez dakigu baieztapen honekin bat etorriko diren gure gaurko gonbidatuak, beraz goazen galdetzera. Alde batetik, Xabier Rizaza dugu, pentsionistak martxaneko kidea, Gabon. Bai, Gabon. Bere ondoan, Ana Izagirre, Guraso elkarteko kidea, Gabon. Gabon. Eta beste aldean, abokatu bat, Maite Iturrate, Gabon. Gabon. Aipatu dugun bezala, gatazka honek luze jo du eta Logroñotik gertu diren Arabar Errioxako udalerrietako pazienteak artatzeari uko egin zion Errioxako gobernuak. Luze jo du gatazkak esan dugun bezala, baina azkenean akordioa lortu dute, hori bai behin-behinekoa. Partxea dela diote askok, praktikan akordioaren emaitza hause, Arabar Errioxako 12 udalerrietako pazienteak San Pedro ospitalean atendituko dituzte. Trukean, Osakidetzak jarduera asistentziala eta osagarrizko teknikak eskainiko dizkie Errioxako bizilagunei. Lehenengo eta behin, rondatxo labur bat galetuko nizueke, zelan ikusi duzuen gatazka hau? Bueno, egia esan da galtzaile edo zein atera den edo planteatzen zan hasieran, Nire ustetan galtzaile hiritarrak dira. Alde batetik, hainbat denbora egon direlako hortartian jakin gabe euren osasuna, osasunaz norbaitek arduratuko zen edo. Eta baita ere niri iruditzen zaidalako oso ejemplu txarra ematen dela politikoen aldetikan, politiko eta erakunden aldetikan. Egun osoa gara elkar bizitza hitz egiten, gara esaten baketsu egin behar ditugula gauzak eta bar, eta gero eurek eredu eman beharko zituztenak, hor dabiltza ematen du ezin dutela euren artean hitz egin. Zentzu horretan niri penagarria iruditu zait, egia esan da, eta argi dagona da biztanleriaren interesak ez direla kontutan izan, eta horratzean politika kutsu bat dagoela goiti bera. Behintzat niri sumatzen dut hori dagoela azken finean atzean. Niri alde batetik, kontutan hartu behar da osasungintza publikoaz ari garela hitz egiten, ez? Beraz, hor hiritarrak, Anak esan duen bezala, ustez galtzaile zuzenak direla. Eskubide bada, ustez gainera beraien konstituzioak hori behin da berriro esaten du, ez? Hemen ezin dela inor baztertu ideiak eta barrengatik, eta hemen eskubide, ez dakit, oinarrizko eskubide bat, pikutara bota dute. Gero, gainera eman dute irudia, nire ustez hor diru kontua zirela. Porque entzuten zenuen, batean alde batetik 7 milioi eskatzen zutela, bestetik 2 milioi emateko presteudela, orduan zirudien tabernazoko bateko, borroka bat. Ja labaina bakarrik ateatzea falta zitzaien, ez? Eta nik ez dakit, irudia ere, eman duten irudia oso kaskarra. Eta gero, nik pasazitzaidan, burutik. Hori hemendik sortu izan balitz, holako bazterketa hori edo marginazio hori hiritarroiekiko hemen sortu izan balitz, oraindik egon gineak hemen aipatzen xenofobo horiek berriro ere behira zer egin duten, ez? Ez dakit, da oso itxusia, oso zikina, eta gainera garai hontan zuk esan duzun bezala, garai berriak gauden honetan dena, ez dakit, konponbide berri hauetatik bideratu behar diren honetan horrela ibiltzean, ustez oso txarra. Maite? Bai, nik esandakoarekin guztiz ados nago, alde batetik osasuna unibertsala dalako eta denok aukera izan behar dugulako edozein eta gerturik dekosun ambulategira juteko eta horre egia da herritarrek izan diela kaltetuenak. Gero baita ere, bai pentsatzen dut dala arazo politiko bat, nik uste dut hemen erdi izan dela arazo politiko bat.
hitz egin egin da diru kontua dela eta ez dela, baina azkenan gauza politiko bat izan da. Baita ere Nafarroan gauza bera gertatzen ari da, osea ez da bakarrik Errioxako asuntu bat. Oin dela gitxi bai Nafarroan hasi dira ukatzen edo hasi dira Nafarroko pertsona batzuei ukatzen Donostiko ospitalea jutea edo ez, da nik uste dut hor bertan badagoela arazo politiko bat, da hor izan nahi dutela danok irabazle, baina danok izan dira galtzaile. Da batez be, herritarrok izan dira galtzaile. Da nik bai uste dut diruaren aldetik bai egon dela truke bat, naiz eta ez esan. Dirua medio egon dela fijo, gaina ze hemengo sanidadea nahiko ondo dago eta zerbitzu adibidez punteroak baditu ospital askotan, da ja berez emoten den zerbitzua oso sakona da eta oso etorten da Espainiar estatuko jende pilo bat ona. Eta bueno, egia da ja berez ja ordaintzen dela, modu baten ordaintzen dela, osea ez dela doaineko gauza bat, berez ja ordaintzen da, zerbitzuekin baina ordaintzen da. Kutsu politikoa aipatu duzuela behin eta berriz, horren inguruan asko espekulatu izan da, eta askok esan dute izan dela interes elektorala, azaroaren 20ko hauteskundei begira, Sanz agertu dela Errioxako bizilagunen defendatzaile giza, horrela irakurri nuen artikulu baten. Ez dakit bat zatorzen horrekin, are gehiago esan zutenaren arabera, batzuk ere gehiago espekulatu izan dute, eta esan zuten PPk gorakada izan zuela. Ez dakit lotura ikusten duzuen horien artean, ala besterik gabe beste faktore batzuen ondorio izan zela askunde hori? Niretzat oso argi dago, ez bakarrikan emaitzagatik, egia da PPk irabazi egin duela Errioxan, irabazi lehen ere zeukan, baina boto gehiago dauzkala, baina ikusita nola junden egoera, ez? Ni natorrona salbatzaile bezala, zeren salbatzaile? Osea, ospitalea Errioxan zegoan eta dago. Medikoak zeuden eta daude. Herritarrak juten ziren medikura eta oin juten dira berdin, ez? Osea, ez zegoen olako egoera bat non Errioxako biztanleriak ez zeukan medikurik edo olakorik, ez? Osea, dena normal zegoan, ez? Eta bat-batian agertzen da justu hauteskundeak direnean, ez? Baina gero niri grazia ematen dit negarrez egiteagatik, herria esan da. Ze batu dira, Oioneko alkatia PPkoa dela, Riojako zera PPkoa dela, eta gobernu berria izango dena PPkoa dela, ez? Orduan, zer gertatzen da? Osea, bakarrikan, lekuz-leku bakarrikan begiratzen ditugu gauzak, hau da, Oioneko alkatiak bazekien oso ondo norekin nahi zen, ez? Eta orduan hori zer izan da, komedia bat, nik ez dut ulertzen bestea izan daitekela. Eta hortan bai, Oioneko alkatea bere erredito politiko alkateatzeko izan da, Zegoen hori gozegreba bat, da gero 10 ordutan ja gozegreba amaituta, azke benetan, lotxagarria da, nik alde batetik ikuste dut bera oso txarto gelditu indela euren herriko jendearen aurrean. Da gero bestaldetik bai, kontutan izan behar dugu, Oioneko jende askok lan egiten duela Logroñon adibidez. Da Logroñon, gauza bat da, medikua ez otorri honea, baina gero diruak arri hona. Zeuek diruak arri, bertan lan egin, bertako zerbitzu guztiak ordaindu, kontsumitu bertan Logroñon, nik Oionekoa izango banitz, ez nuke, zertan joan behar, ez nintzeke joango Logroñora ezerrez erostera, zeka, medikura zinaz joan, baina erosteko bai, berta joan, ez da, horbe bai, kontutan izan behar dute herritarro zenolako konportamentua izan dute Logroñoko, behar bada Logroñoko herritar askok, Baina, nire ustez hori, ni guzti horrekin aduz nago, baina behin da berriro ere, hemen berriro ere, esan nahi dut, nahazten da politika eta politikeria. Eta hemen politikeria egon da barra. Politika badakigu, eguneroko tasunean dagoela eta arlo guztietan. Baina hori izan da politikari merkea. Eta gainera, hemen esan den bezala, estamentu ezberdinetan eta alderdi berdinekoa zeuden, ez? Eta gero, ni postu nintzen ikusi nuenean PPko alkate bat gozegrebara jozuela, hau da, aldaketa iraultza datorkigu, baina iraun zuen denbora kontutan hartuta, uste dut ez zegoela oso konbentzituta, uste dut. Ikusten dabe bai, hauteskunde garaia zela, eta pixka bat nondik nora juten dire kanpainak, ez? Eta hor, nabari gelditu da,
gatazkan oinarritzen direla kanpainak. Hau da, planteamentua da, zer topatzen dudan nik, honekin borroka egiteko edo bestearekin borroka egiteko. Eta, askotan esan da, eta jarraitzen dugu esaten, kanpainak izan behar direla adierazteko herritarroi zer egingo dudan nik hurrengo legislaturan, edo zer egin dudan ondo, zer egingo dudan hobeto hurrengoan, baina ez da programa bat eztabaidatzen ez ezer, ez? Osea, hor egon dira 15 egun bakarrikan eztabaidatzen gai hau. Eta gai hau gainera gatazka baten bitartez. Konpon ezina zirudien gatazka bat, ez? Estatu mailan oihartzun handia izan zuen, Nik irakurri dituen egunkari batzuk, egun horietan estatukoak eta lehenengo herrialdean agertzen ziren, Baina zeuk ez daukaekin lotuta dago, azken finean hemen Euskal Herrien izan delako. Izango bazan ez daite Kantabrian edo beste leku batetan, ziurrazki ezuen olako jartzuna izango. Hemen izan delako. Eta azkenan horregatik ikusten dugu kutsu politiko bat dagoela. Bai, berez dirudi arazoa, dagoela beste leku batzuetan ere bai. Baina konpondu daiteken arazo bat. Baina betianik existitu izan den gauza izan da. Hemen adibidez, Euskal Herrian Kantabriarekin zenba jende june egiten da adibidez Laredo, Kasto eta olako ospitaletara eta bertotik etorten diren asko Guruntzetako ospitalera. Hori bebai emoten da beste lurralde batzuekin, ez da? Baina, kasu honetan, aprobetxatu dute kanpaina egiteko. Aipatuko nituzke ere bai kritikak, ez? Akordioa lortu egin da, naiz eta behin-behinekoa izan, momentuz behintzat, baina kritika asko jaso ditu, besteak beste Bildurenak. Bilduk zioen, diskriminazio emango dela, ez? Udalerri batzuk geratuko direla akordio horretatik kanpo. Eta beraz, oraindik ere, Gasteizera jo beharko dutela. Orduan, diskriminazio haiek aipatzen dutena da, akordio honek ez dituela guztiak barnea hartzen. Bai, hor beste, atera dira Eusko Jaurlaritzatik esaten, ia herri horiek, Samaniego, Mañueta eta Kripa dira, ez? Herri horiek beste ambulategi baten menpe daudela, eta orduan ambulatagia holako zer atera da, ez? Benetan, baina bai nire ustez merezi du pentsatzea ze zerbitzuak behar diren zonaldian, ez? Benetan zerbitzuak behar badaria, beztanlogo nahikoa bada zerbitzu bat jartzeko, geografikoki oso zaila da Araba, eta egia da eskoletan ere, pasatzeko alde batetik bestera, edo oso buelta hundila eman behar dezula, edo kriston mendikatea gurutzatu, ez? Orduan, hori urgentzi batean ezin da egin. Orduan, zerbitzu horiek, agian ez ospital handi bat, baina, zerbitzu minimo batzuk edo jartzia ez legok etxartu egongo, ez? Dena den hori, borondatearekin eseitzen badira mai batean, eta kontemplatzen badituzte benetan zer behar den, ez? Hor gainera dirudi badagoela konponbide bat, esan nahi dut hor, Lezako ospitala hori dirudi, nik horrela ulertzen dut, ez dagoela era betean edo bere errentagarritasun osoan lanean, ez? Eta hori edo zabaldu leikela, edo beto aprobetxatu leikela, eta bar, ez? Nik uste dut hor ere, horrelako azpiegitura egon ezkero, hori bera ere, nik uste dut badaudela bideak hori konpontzeko. Hemen ezin dena da, biztanlego kopuru handi bat hor eduki oinarrizko eskubide bat airean geratzen zaio, eta osasuna bezala, osasuna. Orain arte egin izan bada, aukera badago. Orain arte egin da, hau ez da gaur eguneko gauza bat. Orain arte egin da urtetan da urtetan zehar. Batzuk june egin dira leku batera eta beste batzuk etorri, zerbitzuek hartzera edo zerbitzuak emotera. Baina ez dana normala da, oine, bapatean arazo hau sortzaz, eske arazo hau existitu izan da beti, eta konpondu egin da, eta orain arte ez da arazorik egon. Zergatik oin justo hauteskunde garaian egon dira arazoak. Orain arte ez badira egon, da emon badira zerbitzuak, gaineraz da zerbitzu faltaren asunto bat, zerbitzuak existitzen dira, gauza da, oin arazoa sortu egin dela, ez dakin noren onerako, behintzat herriaren onerako ez da izan, da irten bidea egon badago, lehengo sistemara bueltatu, hau da, lehengo gauzak egin, aurreko gauzak egin. Lesoko ospitalea aipatu duzula, Leza parkatuko ospitalea aipatu duzula, Iñaki Anasagastik elkarrizketa baten esan zuen horixe bera dela funtsa, ez? Horren aldeko apustu egin behar dela. Eta kazetariak berak zioen, eta zergaitik orain arte ez da egin, ez?
Noski. Bai, nik aleta guztiz ez dut esan nahi honekin hemen ez dakit endogamikoak izan behar garenik edo geure baitan itxi behar garenik. Nik uste dut, zuk esan duzun bezala, nire uste normaltasun osoz bizi izan direla harremanak mugan bizi diren herrien artekoak, ez, orain arte. Orduan, zergaitik hori ezin da hobetu, akatsa baldin badu hobetu eta hori landu, baina horretaz aparte, egia da, hor azpiegitura bat baldin badago, aprobetxatu dezagun, bere osotasunean, ez? Eta gainera, nik ez dakit horrek konponduko luken arazo hori, ez dakit. Badakit non dagoen Lezako ospitalea, eta non dauden noski hurbil, osea, Gasteiza joan beharrean, horra joan ezkero, argita garbi, ez? Asko hurbilago dagoela. Gero nik ez dakit ze azpiegitura dituen ospital horrek, eta zenbat kostatuko izateken hori gaurkotzea alde horretatik, baina, bueno. Dena den argi dagoena da, eseri behar direla, ez da hau gertatzen bakarrik osasunean. Hau beste zerbitzutan, suhiltzaileak, irakaskuntza, hola nik horiek biak dakidalako zuzen ez, baina zerbitzu pila bat egiten dira muga geografiko horien bitartean, ez? Orduan ez dut uste arazo dagoenik hori konpontzeko. Baina, momentu honetan gainera, uste dut oso ondo ikusi behar dela, krisi ekonomiko batian gaudela, eta zer den oberena biztanleriarentzat, aldi berean, gastatu gabe, gastatu behar ez den dirua, ez? Eta, desde luego, esaten dute diru arazoa dela, baina nik benetan hori ez dut sinisten. Irakurtzen badugu gero periodikoetan azaldu dena eta ze motatako zerbitzuak emango dira alde batera eta ze motatakoak bestera, egia da alde batera gehiago emango direla, baina ona etortzen direnean oso zerbitzu espezializatuak dira. Orduan hor gastatzen den dirua askoz ez gehiago da. Baina zerbitzuak dira oso bereziak eta behar badak koste ekonomiko hori izango da altuagoa, ez dakigu, baina hor bertan azkenan da borondate politikoa. Borondate politikoa behar da, nik uste dut ez dela krisiaren arazoa. Ez. Oin izan aldugu diru gutxiago, eta ia da denok behiratu behar dugula geure etxean dirua altzen badan edo ez, baina nik uste dut funtsesko arazoa dela borondate arazo bat eta arazo politiko bat oin eman du, itxiko ditugu mugak, ea bere Euskal Herria kapaz badan, bera bakarrik hor bizitzeko inolako zerbitzuik gabe edo kanpora edo egia da, egin da olako muga bat, da ea ber zeue konpontzen bazari olako zerbitzuekin, zeuen artean, eta ez etorri, esan dudana, gauza bat da, zeu ez etorri zeure zerbitzuen bila, baina bai etorri zeure diruak hartzea ona. Bai, dena den, nire ustez, askotan nahi dugu dana etxetik oso hurbil izan, dena. Konturatu gara hori ez dela posible, askotan, eta, ordu erdiko bidai bat egitea, ez dagoela txarto, ez? Ez dakit zein zerbitzua izateko. Baina, egia da, irakaskuntza, osasunaz hitz egiten dugunean, alden eta hurbilen badauzkagu zerbitzuak, hoberena dela pazientearentzat. Hau da, oso diferentia da planifikatzea, operazio bat egingo dizugu hemendik 3 hilabetera, eta ez da ezer gertatzen, zeinen eta bihotzekoa momentuan eman, eta ordu bete ezin dezu gaztau ospitalera juten, ez? Orduan, nire ustez gauza horiei erreparatu behar zaio erabakiak hartzerakoan. Osasungintzako beharrak gainera askotan jende nagusiak izaten dituzte. Jende nagusia muitzeko leku batetik bestera, horre berak bakarrik suposatzen du bere osasunarentzako kalte bat, ez? Diru kontuaz hitz egin dugula, Idoia Mendiak, Eusko Jaurlaritzako bozeramaileak zioen, zerbitzu gehienak edo arruntak Logroñon hartzeko aukera izango dutela Arabako Errioxako herritarrek, baina hori bai, garestienak jasotzeko Gasteizera joan beharko dutela. Hori dela azkenean akordio honetan biltzen dela, ez? Horregatik batzuk diote Eusko Jaurlaritza galtzaile suertatu dela honetan. Garestienak esatea nik ulertze du bai hemen, badaudela zerbitzu batzuk, ez daudela beste ospital batzuetan, adibidez, Gurutzetako ospitale hori erretze
unidade hori, trasplante batzuetan be bai ekipo berezi batzuk daude, bueno, nik ulertzeu be bai, jendea etor daitela ona zerbitzu horiek hartzea, eske normal ikusten dut, azkenan osasuna denon eskubide bat da, eta denon daukagu izan behar dugu aukera hortaz baliatzeko, ez da, nik normal ikusten dut Logroñoko batek edo Berdin Zait edo Kantabriako batek etortea ona olako zerbitzuak hartzea, nahiz eta garestiagoak izan, bueno, gero, eske gainera, ez dugu pentsatu behar zer nolako dirua dagoen erdian, ez da, edo gu galtzen dugula gehiago edo besteok irabazten dutela. Azkenean, nor irabazin behar du, herritarrak irabazin behar dute, ez da, eta kasu honetan, denok irabazteko, denok izan behar du aukera, zerbitzu horiek eskuratzeko, edo eskuan izateko behintzat. Bai dago be, bueno, ez dakit ohitura edo ohituen gara, zerbitzu batzuk esate baterako zuik aipatu duzuna, niretzat zentralizatu behar da. Hau dago, askoz hobeto da, eukitzea zerbitzu horietako on bat ospital batian, nora eraman pazienteak, ez? Baina gero, periodikoetan agertu da asko ambulantzien rolloa, ez? Eta orduan, nik horrekin beti pentsatzen dut, baina eta ambulantzia guztiak zergatik egon behar dira zentralizatuta hiriburuetan edo ospitaletan. Ambulantzi bat egon daiteke herri batian, ez? Udaletxe batian, edozein lekutan, ez? Orduan, deitzen desunean, eta daude hor, naiz eta mobidu, berdin du Gasteizetik Errioxara jutia, Errioxako Arabako herri batera, zeinen alderantzizko bidaia egitea, nahi dut esan, Gasteizen behar badira, momentu batian, derrepentean, ezakizen bat ambulantzia, mobitzea, herrialdean, desplazatuta daudenak, ez? Baina, apur bat, mentalidade horrekin jokatzen da beti, ez? Orduan, zonalde horretan, ambulantzi bat egotia be, bertako biztanleentzat, ez da, gauza normala izango zen, ez? Orduan, holako, ez dakit, erabaki txiki batzuk, agian erresten dituzte asko gero egunerokotasuna, ez? Eta, bueno, neurri horiek hartzia be, ondo legoke, ez? Bai, nik hor, zergaitik etortzen diren, edo, bueno, handik Errioxatik bultza nahi dutela, esate baterako espezialitate batzuek hemen egon daitezen, esate baterako, bueno, nik hor ere, arrazioen altasuna ikusten dut, esan nahi dut, hemen baldin badago azpiegitura hori eta hori lortu baldin bada, bueno, aprobetxatu dezagun gehien alden eta gehien ez, adibidez onkologiko bat baldin badago, edo hemen zan bezala tratamendu berezi bat baldin badago, aprobetxatu dezagun. Nik hor ikusten dut akatz txiki bat, eta da, mugimendu horiek asko ugaritzen badira edo ugarituko balira, hor betiko esaten den eta uste dut egia dela hemengo ospitala batzutan, itxoin zerrenda horiek haundituko liratekela, ez? Nik ez dakit, eta hori seguru kaleko jendeak horretaz pentsatzen duela, ez? Orduan hori ondorio bat izan daiteke, ez dakit, nik hori ikusten dute akats bat sor daitekela, baina, bueno, ez dakit, holako tratamendu espezifiko eta berezi horiek, zein besteko zerrendak batzuk seguru baietz, onkologikoak esate baterako, beste batzuk igual gutxiago ez dakit. Osasunaz ari garela, erabilera terapeutikoa izan dezaken marihuanaren inguruan ere hitz egingo dugu. Izan ere, azken egunotan, asko komentatu da Euskal Autonomia Erkidegoan kanabisa legalizatzeko asmoa ote zegoen. Izan ere, Eusko Jaurlaritzaren osasun sailak menpekotasunaren legearen erregulazio berria sartu nahi zuen 2012ko lehen hilabetetan. Leundu nahi zuen, kanabisaren laborantza, salmenta eta erosketan norbanakoari autonomia handiagoa emateko. Baina azkenik, Eusko Jaurlaritzako bozeramaile Idoia Mendiak argi esan du ez dela legeztatuko, indarrean dagoen araudia aztertuko dela, besterik ez, kontsumoa, salmenta eta laborantza hobeto erregulatzeko asmoz. Ez dizuet galetuko marihuana kontsumitzeko ohitura duzuen, baina bai, ia uste duzuen legala izan beharko litzateken. Nik, ez daukat inongo zalantzarik alde horretatik, legala. Bueno, ez dakit, legaltasunak arazo guztiak konpontzen dituen hemen, legala izateak ez ditu arazo guztiak konpontzen hori argi eta garbi esan da, nik uste dut hemen beste elementu batzuk edo beste sustantzia batzuk edo beste gau batzuk legalak direla eta aspalditik gainera eta, bueno, horre egiten direla saioak alde batetik eta bestetik
mugatzekotari, baina ez dutela inongo arrakastarik. Hor daude, eta justu horrekin, beste sustantzia honekin, sortzen da halako histerismoa batzutan, beste batzutan dramatismoa, eta nik uste dut gauzak bere puntuan jarri beharko liratekeela, ez? Hori alde batetik. Eta gero beste batetik, nik ikusi dut hor halako saio, ez dakit, esaten den bezala, ez? Salida de caballo andaluz, edo izan duela Eusko Jaurlaritzako departamentuak, eta sartu dira azkenean burro mantsego bat bezala, ez? Porque egia da, mendia hasieran zirudien, hemendik hilabete batera badaukagu hemen, Amsterdamo Café Shops inguratuta Bilbo osoa. Eta, hurrengo egunean aterazen ja mendia esan ez, guk ez dauka almenik legeak egiteko. Eta lege hori beste maila bateri dagokio, hori dago indarrean eta horrek jarraituko du. Nik uste dut speech hori aurreztua zutela, neurri batean bintzat, ez? Nahiko gaizki geratu dira. Baina, nik hori esan dago usten dut momentuz. Bai, ez. Nik uste dut legalizatu behar dela. Erregularizatu be bai, baina tabakoa eta alkohola eta regularizatzen diren moduan. Eta arazoa ez dela, naiz eta honetaz hitz egin denbora guztian legala izan behar den, ala ez. Nire ustez arazoa ez dago hor. Arazoa dago beti, konsumoa zelan egiten den, zelan erabiltzen den kanabisa, eta baita zer gertatzen da adin gutxiko pertsonakin. Momentu honetan, arazo ondila daukagu alkoholarekin eta tabakoarekin izango dugu, baina egia da baita alkohola jetxe egin dela azkenengo urtetan, eta tabakoa jetxe egin dela azkenengo urtetan. Zergatik, agian, kanpaina batzuk egin direlako, ez zitu delako populazioa, dakigulako zer kostatzen duen ekonomikoki eta zer kostatzen zaigun guri osasun mailan, horrela egin behar dire gauza guztiak, ez? Daukagun arazo ondileena da, ez da zenbat alkohola konsumitzen den, baizik eta nola konsumitzen duten alkohola 13, 14, 15 eta 16 urtekoak. Orduan, kannabisarekin ere gerta daitekela zeo zer? Gerta daiteke, baina momentu honetan ez da konsumitzen, ez da egia. Nik gogoratzen dut ikasketa bidaiak egitera modan nolan ja Europara ateratzera eta goaz Holandara esaten zuten denak, ez? Eta denak bueltatu esaten ezin da erre. Pues claro que ez, Holandan leku batzuetan bakarrikan erre daiteke. Eta adinekoa espazara, pues ezin dozu. Orduan, hemen erretzen zuten askoz ez erreztasun handiagoarekin kanabisa debekatuta dagoela, han baino legalizatuta dagoela. Orduan, moduak, erak, ezitzea, hor dago arazoa, ez bakarrikan legalidadean barruan egotia edo ez. Tartetxo batean iragarkien tartea. Bai, Maite? Nik alde batetik, gauza legalizazio eta beste gauza da, adibidez, legeak gaur egun dituen hutsuneak. Gaur egun, marihuanaren erabilera eta beste droga askoen erabilera baditu legean hutsune asko. Ondino ez dakizu, zenbat kontsumitu, legala den kontsumoa edo ez baden legala. Zenbat kontsumitu aldozun edo ez. Adibidez, bi landare baditu zuetzean, legala da edo ez da legala. Legeak ez du ezer esaten horren inguruan. Orduan hor, bai existitzen dela hutsune nahiko garrantzitsu bat honen inguruan. Ni bai uste dut, legalizatu inbar dela, legez zehatz bat alden eta zehatzena egin, ez bakarri marihuanaen kontsumoarekin, baizik eta beste droga guztien kontsumoarekin. Ze gaur egun beti gauz esaten da, droga txarra dira, droga txarra dira, bai, alkohola txarra da, tabakoa txarra da, drogak dira, eta gaur egun legalak dira. Legearen barruan daude, eta zergak ordaintze ditugu tabakoa erosterakoan, alkohola erosterakoan, egin dezagun gauza bera droga guztiekin. Nik uste dut arazoa dagoela nola arautu hori, ezta? Nik uste dut gauza zaila dela, eta hor bertan bai jendea ezerin behar dela, batez be hortan adituak direnak adibidez, nik ez dut uste kontsumitzen dutenek edo kontsumitzen dugunok berdin dan
edozein gauza aditua garenik, ez da nik uste dut adituek bai eseri egin behar direla, eta horren inguruan, aztertu ea zenolako kontsumoa onartu alden edo ez, hor baita ere, batez be, hezkuntzaren munduan, horren lan handia egin behar da, batez be adingabeen kontsumoa txikitzeko, azkenan behar bada adin nagusiak ez direnek, adin txikikoak kontsumitzen dute droga asko, tabakoa, alkohola eta beste hainbeste droga, baina kontrolatu egin behar duguna da gitxitzea kontsumo hori, ez da? Da nik uste dut legeztatzen badozu eta legearen barruan sartzen badozuz droga guztia, hor kontrola errezagoa izango dela, eta marihuanaren kasuan bebai, legearen barruan dauzen gauza guztia, kontrolatzeko erreztasuna handiago izango dituzu. Beste gauza bat da, gero, zergen kontua, da nola arautzen duten hori dana. Bai, gero hor gainera, tabakoan estatu baterako ez dut gogoratzen, nik ez dut erretzen orduan, baina paketetan ze jartzen du? Tabakoak hiltzen du? Bai, bai. Baina hori jartzen du, pentsatzagun, droga bat, zein legala, guztiz legala, eta izugarrizko inpostuak ematen dituen droga batek, edo produktu batek, sustantzia batek, hor saltzerakoan ja ofizialtasun osoz gainera agertzen da tabakoak hiltzen du. Eta hor dago, eta guztiz legala da. Eta onartu dugu, eta sozializatuta dago, eta bar. Eta adibidez, frogatuta dago, tabakoaren nikotinak, dependentzia fisikoa eta psikologikoa sortzen duela. Hori mundu guztiak esaten du eta tekniko guztiak. Eta alkoholak antzeko parezido. Marihuana kanabisak esaten dutenez, dependentzia mota batzuk sort ditzazke maiztasunaren arabera eta bar. Baina dependentzia fisikoa berez ez du sortzen. Orduan, hori informazioa, bai gero legaltasunaren aurretik ere nik uste dut, edo aldi berean, nik uste dut informazioa ematea oso, eta informazioa aldean eta zehatzena ematea oso importantea dela. Eta gauzak bere puntuan ustea. Horrein nik uste dut horren inguruan daudela, halako mito izugarriak eta ezjakintasun handia edo ezjakintasun hori interesatua batzuetan izan daiteke. Nik uste dut hori hezkuntzarena oso importantea da. Nik gogoratzen dut, ni irakaskuntzan egonean, ikasle bat, begiak pizka gorritu eta etortzen zenean klasera, zeuden irakasle batzuk, hau kanpora, honek erredu eta ez dakiz zer da, baina kanpora zergaitik. Zu lehenengo frogatu behar duzu hori erreduela konjuntibitis daukan, ala ez, hori hasteko. Eta gero, arazoa zein da, ez duela pakerik uste, horri baldin bada arazoa, orduan, bale, horregaitik botako duzu, baina ez susmatzen duzuelako erreduela ez dakiz zer. Bueno, ja, zuzenan lotuta. Baina eskotan aipatzen da hezkuntzarena, informazioarena, baina berez hezkuntza ondo dabil, edo esan daiteke ondo dabilela, informazioa gero eta gehiago badago, baina kontsumoa gora doa. Gero eta gazte gehiago, adibidez alkoholaren kasuan, gero eta gazte gehiago kaleetan edaten. Informazioa badaukate. Baina hori lehen esan duguna, sustantzia batzuk oso sozializatuta daude, oso, eta gainera sozializatzeko bidea ematen dute. Edo hori sinistuta gaude. Sozializatzen dugu. Hori sinisten dugu, ez? Tabakoa eta alkohola esate baterako. Falta da dena den, nire ustez, informazioa eta ardura joan behar dira elkarrekin, ez? Informazioa asko dago. Bueno, nik esango nuke informazioa egon badagola, eta ikastetxetan esate baterako, informazio asko dago. Informazio guztia ona den ala ez helburua lortzeko da beste pauso bat. Momentu batian gera, hori ez, tabakoko paketian jartzea, tabakoak hiltzen zaitu. Ez da gizan, oitzen zara hori ikusten, ez? Zigarro bat hartzen duzun bakoitzean, oitzen zara hori ikusten, orduan esaldiak ja ez du ezer esaten. Edo esaldia aldatu behar da noizbehinka, beste esaldi bategatik, edo esaldi horrek ja ez dizu ezer esaten, ez? Beste gauza bada, egotea paketetan, hori agian ikusi dute onaldela markinetoko adituek, ez? Baina, nire ustez, batzutan, informazioa ematen dugu, zentzu batian, hain, ez dakit, txarto jartzen ditugula gauzak ez direla ulertzen. Oso zaila da persona batentzat, ulertzia edo konbentzitzea
egunero pakete zigarro erdila erretzen duelako hilko dela. Osea, horretik ez duelako ikusten sintomak. Orduan, hori dena azaldu behar da, aspalditikan ja, ari da azaltzen beste era batzuetan. Osea, nik gogoratzen ditut ja, 80 hamarkadan egiten ziren kanpainetan, beste modu batean jokatzen zela, batez ere gazteengan heltzen zen informazio hori, ez? Baina ardura puntu bat uste dut falta dela. Esate baterako, denok dakigu tabakoa txarra dela umientzat, baina espazio pribatuan erretzen dugu. Familietan gurasoek umien aurrian erretzen dute. Soziedadetan erretzen dugu. Gure seme-alabek ikusten gaituzte askotan, en fin, alkoholan pasata. Alkoholan pasata. Arrazoi guztiak kasu. Eta orduan, nire ustez ardura individual hori fomentatu behar da askoz ez gehiago. Eta ardura izan behar da bebai, ez bakarrikan nagusiena, arduratu behar ditugu bebai umeak. Osea, arduratzen bagara bakoitza bere esparruan, orduan askoz ez errezago izango zen honetaz hitz egitea, ikustea. Edo esatea, bitu, zuk hori nahi duzu? Bale, zu azke zara, zuk egingo duzu nahi duzuna, baina zure ardura da beste guztiren esparroa errespetatzea. Edo besteak nahi dutena errespetatzea. Eta farre ez egitea beste bateko adrilan erratzen ez duelako, edo alkohola edaten ez duelako. Olako gauza dira niretzat zaindu behar direnak. Kontu horrekin, adibidez, tabakoarekin zaila da, ez? Kuadrian zaudenean, beste batek erratzen baldin badu, zure ez erratzeko eskubide hori urratzen da, onartu behar duzu, zure aurrean arrotzen egotea, ez duzu onartu behar, batzuk azarratu egiten dira, egia da, beste batzuk ez? Gaur egun adibidez kontrakoa esate dute, ez da, erretzaile nik adibidez erre izan dut iaian ere bizitza osoan, baina oindala 2 urte utzi nun erretzari, eta bueno, momentuz aguantazten dut, baina oine erretzaileek esate dute, eskeka oine hemen apesta hauek gara geu, erretzen dugunok, ze junein behar gara, egia da, junein behar gara kalera, ez dakiz erretzera oin tabernetan ezin darre, etxean bebai erretzen duenak hor izkutuan errein behar du, eta egia da. Baina azken finean aurkitu behar dugu erdiko bide bat, ez da, adibidez, baskari bat egiten baduzu, erretzaiek saiatu daitezela leku baten jartzen danak, da erretzen ez dutenek, beste leku baten, nik errespetatzen dut erretzaiek erre desatela zigarro bat edo bi, gauza, errespetuen gauza da, ez da, zeuk errespetatu behar duzu euren esparrua, da haiek zeure esparrua. Da nik uste dut adibidez hori debekuaren asuntoarekin, debekatzea beti txarra da. Osea, berez debekatzea, gauzak debekatzea ez da gauza ona. Esan behar duzuna da, hori ikus dezatela, batez be, adingabeak, naiz eta debekurik ez existitu, ona, berez ona ez dela. Eta batez ere, gauzak kontrolarekin egin behar direla, baina ezke dana, droga guztiak, tabakoa, alkohola, marihuana eta edozein droga hartzen baduzu, beti kontrolarekin. Eta nik uste kanpainak bai joan behar direla bide horretatik, ez da, gauza kontrolatu egin behar dituzula, eta ni badakit 14 urtekin, 15 urtekin egango dutela, ze azkenean behar badat denok egin dugu, edo askok egin dugu, ze bere momentuan egiten den gauza bada, gauza probatzea, eta gero behar bada ez dozu berriz egingo, baina behintzat probatzen dozu, gauza kontrolaekin egin behar dira. Da nik adibidez nire lobari esate dut, zeu edan, dinot ez diot esaten edan, baina edaten baduzu gauza kontrolarekin egin behar dituzu eta buruarekin. Pentsatu ondo zer egiten dozun, da gauzak egiten dituzun gauza guztiak buruarekin egin. Da holan egin ezkero, normalean, zeu buruarekin egiten badituzu gauzak eta kontrolatzen badituzu gauzak ondo eginak egongo dira, ezta? Ze zeuk azkenan pentsatu egin dozu eta bakizu zer dagoen ondo eta zer txarto. Da zeure aukeran, ondo dauden gauzak egin eta egin beti kontrolarekin. Beitu, adinen kontua aipatu dugula baina eta berriz, Osakidetzak 2010an egindako ikerketa baten zioen, gero eta gehiago direla helduak, tabakoa, alkohola eta edaten dutenak, gazteak baino gehiago. Gero eta gehiago ari dela, adintarte hori igotzen, gazteak baino gehiago, helduak ari direla gero eta gehiago edaten, gero eta gehiago kanabisa kontsumitzen. Bueno, claro, helduak nola ez dakigu zer diren. Dinot, claro, orain gazteak, 33 edo ez dakizen bat... Ikerketak zioen, 30-35 urte tarte horretan. Claro, eske, bueno, hori ezakit bakarrikan orain gertatzen den. Aztertuko litzateke ere,
krisi honek, batez ekonomikoak eta honek sortzen dituen hainbat egoerak ez duen hori bultzatzen ere, ez? Hau da, alkohola esate baterako, alkoholaren konsumoa esate baterako, tabakoa ez dakit, baita posibilizan daiteke, baina alkoholaren konsumo igoeraren esplikazio bat bai izan daitekela hori, ez? Hainbat egoera, ez dakit, krisi egoera larriak edo larrietan bizi dela jendea, ez dakit, izan daiteke, ez dakit. Bai, tarte horretan gainera, normalena gaur egunean da oraindik seme alabarik ez izatea. Orduan jarraitzen duzu, gau pasako bizitza horretan oraindik, ez? Momentu horretan, nik adibidez, oin 33 urte ditut, eta zeus momentu horretan esate oso lasnaz gaztea, baina ez dut nahi izan ondino nagusi, ez da? Daka, zeus tarte horretan ondino seme alabak izan gabe da, oin aprobetsatuko nire gaztetasun momentu hori ja limitean zauzela, eta nik uste dut alde batetik bai normala dela, edo igual horregotea puntutxu bat, ez da, igotzen dozula, igual, saiatzen zarela ondino be urtetze lagunekin eta holan, ikusteko ondino gaztea zarela eta zeure buruari esateko behintzat. Da bai egia dela nik ulertze dudala momentu horretan kontsumoa igo daitekela, adibidez alkoholarekin. Aipatu duzu lehen Maite, legalizazioak ekar dezakela kontrola, ez? Gauzak hobeto kontrolatzea. Zentzu hortan, ikerketa baten arabera, narkotrafikora 150 milioi bideratzea saiestuko luke legalizatzeak. Adibidez, horregatik behar bada zaie komeni batzuei legalizatzea. Hori da arazo bat, adibidez. Azkenean ilegalizazioa dakarrena da merkatu beltz hori, narkotrafikoa eta horrek emoten diot diru asko ez bakarrik narkotrafikantei, baizik eta estatuari be bai. Eta hor bertan dauzen pertsona askoi, orduan ez zaie komeni legalizazio hori. Hor bai egongo dala o bai dagoela edo beti existitu izan da arazo bat, ez da, legalizazioak askori kalte handia egingo diola, batez euren boltsikoei. Bai, eta konsumitzen den sustantziaren kalitatea edo ezaugarriak, ez? Hori ere, ziurtatuko litzateke dudarik gabe, ardoarekin gaur egun ardoa dago, ez dakit, baina bete behar ditu, uste dut, ardo guztiak dira, bata eta beste marka ezberdinak izan da ere, dena bete behar dituztelako arau batzuk homologatuak egoteko. Nik uste dut hori ere sustantziaren ziurtasuna edo konsumitzen duzun hori ziurtatuko litzateke. Esate baterako niri iruditzen zait, hartzen den neurri hori jaietan, ez? Jartzen direla voluntarioak, neurtzen. Zuk nire dezu pastilla hartu, etor zaitez eta nik esango dizut kalidadea. Hori esate baterako niretzat oso neurri ezitzailea da. Bi gauzagatik, bata, konturatzen zarelako, agian gastatzen duzula dirua ezertako, eta hori oso importantea da, gaztetzaz, ez daukate diru asko, eta gero baita, beste pauso bat dagolako tartian, ez? Hau, nik benetan, banoa hartzea eta hauek esaten badiate begiratu behar dutela, zeo zertxarra izango du, ez? Ematen du pentsatzeko momentutxu bat, behintzat. Olako gauzak niretzat dira kalean ikusi behar direnak, ez? Edo oso horreza zarela engainatzeko engainagarria zarela, ez? Bai, eta berez bakizu droga txarra direla, ez da? Beti izate digute, droga txarra dira, bai. Baina, karo, horretan konturatzen za, zein edo zen bateraino izan daitezken droga txarrak, ez da? Edo ze produktu sartu dituzten droga baten. Segia da, droga izan daitekela txarragoa edo oso txarra. Kasu askotan, konturatzen za, benetan hartzen dituzun drogak, berez oso txarrak direla. Ze bertan sartzen dituzte produktu asko, osasunerako dira oso kaltegarriak. Bai, beste produktuak, ez drogaren konposizioa bera. Ez droga berez ez hartzen dituzten produktuak dira txarrenak. Bai, aipatu ditugu helduak, gazteak, goazen orain aurrak aipatzera izan ere, gero eta gehiagoari dira zabaltzen, irekitzen, hiri guztietan, Bilbon badago, ostiral gabetan ere, haurtzaindegiak. Alde batetik, ostiral gabetan lan egin behar dutenentzat, baina baita ere, zergaitik ez, bestelako planak eduki nahi dituzten guraso hoientzat. Ez dakit zelan ikusten duzuen formula berri hau. Behar bada kasu batzuetan bai, beste batzuetan ez, kasu guztietarako zilegia da? Formula berria deitzea be,
izango da antolatzeko modu berria. Ze formula hori usteko zure umiak baten batekin... Amarekin adibidez formula zarra da, ez? Hori da merkeena. Hori ez da merkea, hori da doakoa. Baina, bueno, oso normala izan da kanguruak izatea etxean, ez? Kanguru ditzen duguna, ez? Edo ni gaztean nintzenean behintzat, inglesa ikasteko modu bat zen, kanguru bezala jutia Inglaterrara. Oper deitzen genuen garai hartan, ez dakit gaur egunean jarraituko duen hitz berdina erabiltzen, ez? Baina, hori erabili da, zertan erreparatu behar genuen edo zertan erreparatu behar da olako zerbitzu bat hartzeran, ez? Konfiantzazko jendia den. Normalian, askotan hilobak erabiltzen ziren, horrela diru apurtxo bat irabazten zuten, edo, auzokide baten seme alabak, edo horrela, ez? Nire ustez hori betidanik egon da, eta planteatzen den formula berria, daukana, nire ustez alde batetik da, jendearentzat garantia apur bat. Hau da, zuk ezagutzen dezun haurtzaindegi batera, eramaten duzu umia, ostiralgabian, ezagutzen dezulako lekua, dakizu ondo zainduta egongo dela. Zentzu horretan zerbitzu bat egotia niri ondo iruditzen zait. Niretzat, gero eta zerbitzu gehiago egotia personentzat ondo dago. Beste gauza behar da, zer erabilera egiten dugun zerbitzu horietatik. Zer, klaro, hortzaindegia erabiltzen badugu, beti umian eukitzeko, orduan ez du balio, ez du balio zertako. Eta orokorrean zelan ikusten duzue? Uste duzue hori gero eta gehiago gertatzen dela, ez bakarrik haurtzaindegietan, baita ere aitoan amonei emoteko. Baina gero eta gehiago ikusten duzue gurasoek daukatela grina kalera urteteko, eta lehen, umeak euki baino lehen egiten zuten bizitza hori eramateko. Nik bebai kontutan izan behar dugun gizarte asko aldatu dela urtetan zehar, ez da lehen adibidez emakumea zoritzarrez esen etxetik urtetzen, bertan egoten zen umeak zaintzen, ez zuen beste lanik egiten, zeia bertako lana nahiko da, baina ez zen kalera irtetzen lan egitera, soldata baten truke, da gaur egun adibidez, egia da emakumeok aukera daukagula edo aukeran hartzen dugula etxetik kanpo lan egitera joaten gara, eta orduan egia da, ordu gutxiago ditugula umeekin edo geure denbora libre bat izateko, eta askok erabakitzen dute umeekin denbora hori pasatzea, eta beste askok erabakitzen dute euren lagunekin pasatzea denbora hori, edo euren bikoteekin, edo nahi dutena. Orduan umeak baitita amonarekin usten dituzte. Egia da, gauzak aldatu indirela, baina bai askotan eroso egiak garela edo erosotasuna nahiko dugula, eta askotan usten ditugula umeak guraso geure aita amakin da aukera hori nik uste dut murriztu inbar dela, ezta? Denok aprobetxatu inbar dugu edo aprobetxatu nahi dugu denbora, da bebai aprobetxatu inbar dugu geure seme alabekin, da beraiekin egon behar da. Nik zuk esan duzun azkeneko hori azpimarratu nahiko nuke, ze alde batetik hemen nik guztiz ados nago emakumearen eskubideak hor daudela eta eskubide horiek gauzatzeko aukera izan behar duela, emakumeak gizonak berdin, baina nik uste dut umeak ere eskubidea dituela. Eta nire ustez kasu hauetan uste dut umeak zoritxarrez ez diogula galdetzen, ez dugu erantzunik jasoko. Ni gustatuko litzateke jakitea, egunen batean bere buruan edo bere zean baitan sartu ezkero zer pentsatuko lukeen, ez? Osea, ume batek baino gehiago. Ze, esate bateko, zuk aipatu duzun adibide hori, ez? Haurtzaindegia ostiraletan. Aste osoan haurtzaindegian dagoen ume bat ostiralean ere haurtzaindegian egon behar baldin badu, benetan, nik ez dakit, zalantza asko ditut. Zenbat ordu egon den astean zehar haurtzaindegian, zenbat ordu egongo den ostiral horretan haurtzaindegian, niretzat oso datu importantea dira hori jakitea. Eta gero, ze edukiak jasotzen dituen haurtzaindegian hezitzaileak diren edo ez astean zehar eta ostiral gau horretan ere oso importantea da. Osea, niretzat importantea da konfiantza izatea zenen personarekin usten dudan ume hori, baina horretaz aparte oso importantea da jakitea ni ordu horietan
hor egongo den ordu horietan zer egingo duen ume horrek, edo zer egingo duten ume horrekin, edo zer konpartituko duten hor dauden horiek ume horrekin. Eta berriro, eta azpimarratu nahi dut, nik umeak eskubidea dituela eta eskubide horiek zeintzu diren idatzi beharko genituzkela edo argi geratu beharko liatekela, ez daukat inoko zalantzarik. Ze uste dut, ados nago zurekin, igual erosotasun handiarekin bizi dugula gure aitatasuna, amatasuna eta barrez. Nik ados nago bai aukerak izatea ona dela, ezta? Eta aukeran izan behar dituzu gauza desberdinak eta eskura izan adibidez aukera hori bai, egunen baten nahi bauzu bariko baten umea utzi bertan, ni bai ulertze dut baten ez da izen bat den gauza da, egunerokotasuna ez bihurtzea hori, ezta? Zeu egunero edo bariko guztietan ez ustea umea bertan hortzen degian eta zeu ala parra egin bariko guztietan. Neurtu egin behar dugu hori, eta banatu geure denbora, jakin egin behar dugu denbora banatzen. Ze gainera oin denbora gitzi daukagu, da askotan ez dakigu nola banatu, eta ni lehenengoa naiz, ez dut ondo aprobetxatzen denbora hori, eta denbora libre bai jakin behar dugu nola banatu. Umea baditugu, umeak izan behar dute denbora libre horren iaia ez guztia, baina iaia gehiengoa, baita ere izan behar duzu zeure denbora bakardadean zeure buruarekin egoteko, zeure bikotarekin edo zeure gurasoekin, baina ia da denbora jakinen behar dugula banatzen. Da ondo gainera, buruarekin bai. Bai, dena den, niri iruditzen zait umien eskubideak, lehenengoak izan beharko liratekela, ez? Baina askotan, ez dakigun denbora banatzen, informazio gehiagi heltzen zaigu eta ez dakigu hori ere tratatzen, batzuetan ez dakigu umiekin zer egin. Orduan, orientazio ona jasotzea eta jakitea zer egin behar den momentu bakoitzean ondo dago, ez? Baina nire ustez, behintzat gure amek amak besterik ez ziren. Eta ni pentsatzen dut eurek askotan reibindikatu dutela beste zeo zer ere bazirela. Modu oso ezberdin batzuetan. Batzuk ikasi zutelako gidatzen, 45 urtekin, beste batzuk ikasi zutelako konpaginatzen 8-10 seme alaben amak izaten eta kontzertutara juten. Batzuk jakin dute, baina gehienak amak izan dira besteik ez. Eta pertsona batek ez dauka identitate bakarra. Orduan, identitate guzti horiek desarrollatzeko ahalmena izan behar dute personek. Baina, ume batek ez dauka ama bakarrik. Umeek ama, aita, osabizekoak, gutxienez, aitor amonak, kasu goberenetan izaten dute. Eta guztiekin egotia ona da. Baina batez ere ama eta aitarekin. Baina ez dauka zertan egon behar denbora guztia ama eta aitarekin batera. Orduan, bikotearen artean, lehen egiten etzena, bikotearen artean konpondu behar zen ere, ze denborak egon, horrela besteak libre izateko, berak nahi duenerako. Baina bikotearen artean lehen da bizikoz konpondu beharko ziren horrelatako gauzak. Eta, monoparentalak badira, beti daude lagunak, ez familia, lagunak beti daude apur bat konpensatzeko olako momentuak, ez? Eta orduan, buru pixka batekin antolatu behar da bizitza zentzu horretan. Bai, ez. Ados nago gertatzen dena da, hori, nire ustez, behintzat, umea jakin behar dugula, umea beraiena dela. Osea, beraien ardura dela, beraien ardura. Ze gaur egun, aiton amonakin ere, edo aitita mamakin ere, getatzen ari dena ere, behar bada hori da, ez? Bai, beraiek esperientzia dukate, oso luzea gainera, eta handia, zuk esan duzuna, eta orduan hor bai nik daukadala konfiantza osoa, beraiekin geratzen bada, ziur dagoela. Aizu, hori horrela da, baina ume hori zurea da. Eta zuena da, hobeto esan da, zuena da. Beraz, zuek zarete horren ardura daukazuen, ardura nagusia daukazuenok. Gerokoak ez, ondorengo guzti horiek ni horrekin ados nago.
Ez dakit hori da kezkatzen nagoena pixka bat, ez? Oso interesgarria da, Ana, zuk aipatu duzun hori, ez? Zelan garai baten amak baino ziren. Gaur egun ordea, emakumeak eta gizonak ere, langileak, bikotea, laguna, gauza asko dira, ez? Orduan, ze puntutaraino emakumeak berreskuratu duen edo irabazi duen askatasun hori, ze puntutaraino sakrifikatu beharko leuke seme-alabak dituenean, ez? Ze puntutaraino uko egin behar diozu zure bizitza pertsonalari edo beste hainbat aspekturi umearekin beti egotea Zeure aukera da, azkenean. Hau da, norberaren aukera da, zeuk erabaki aldozu seme-alabak izatea, edo ez. Baina izatekotan? Zeure aukeran nik adibidez, bai, egia da gauza askori uko egingo diozula, ezta, baina ez bakarrik zeure bikotea be bai, edo zeure laguna, edo zeure ama, edo nik adibidez aukeran seme-alabak izan nahi ditut, eta bere momentuan, uko egingo diet nahi dituan gauza askori. Nere lanari adibidez ez, edo behintzat lan osoari, gainera soldatak behar dira, gaur egun soldata batekin ezin zara bizi, orduan bi behar dituzu. Baina, bueno, gauza da, pizkat komentatu dana, ez da, bion artean, bikotea bazara bion artean, bateke uko egitea gauza bateri eta besteo besteari, ez da, egia da urte asko ibilin garela eskubide asko lortzeko, baina eske, azkenan aukera bat da, eta lortu indugun eskubidea izan da aukera izatea. Zezke, lehen ez geneukan aukera hori izateko aukera, ezin genuen aukeratu, hau zan zeure lekua eta hor bertan egon behar zinen. Oin bentsat, eskubide hori daukago eta aukeratzeko eskubidea dugu. Eta momentu batean, aukeratuko duzu bide bat, edo beste bat, da badakizu normalan, baina hori beti, segun eta ze bide aukeratzen duzun, beti utziko duzu bestea hartu gabe, ezta? Kasu honetan, gauza bera, momentu batzuetan uko egin beharko diozu, nahi askori, baina izango dituzu beste gauza batzuk konpentsatzeko, ez da, zeuk seme-alabak izaten nahi baduzu, hori irabazten dituzu pilo bat gauza, behar bada beste batzuk bidean utziko dituzu, baina hartu induzun erabaki hori da, zeuk izan nahi dozulako hori. Berezi duelako zuretzat, ez? Bai, ezke, berez, beti pentsatu behar da, bide bat hartzen dugunean, bide guztiak ezin ditugu jorratu. Egia da, agian momentu batean bizitzan, pentsatzen dugula nik guztiarekin aldut. Ez da egia. Bizitzak dauka 1000 bat esparru, ez? Eta guk esparruak aukeratzen ditugu. Aita ama izaten garenean, guk esparru hori aukeratu egin dugu, ez? Eta orduan horri aurre egin behar diogu. Eta bide hori hartzerakoan, badakigu beste gauza batzuk utziko ditugula bidean, baina bide horretan topatzen ditugun gauzak, pena merezi dute, ni oso konbentzituta nago horretaz. Orduan, baina egia da baita, familiei lagundu behar zaiela hori guztia aurrera eramateko. Eta ni naiz eta horrela bakarrik esan, administrazioa, gizartea berak jarri behar ditu neurriak gauza hori guztiak egiteko. Kontuten izan behar dugu, hemen Europarekin alderatuta garela ume gutxien, joiotze tasa txikiena daukaguna, ez? Eta gero, beste gauza bat ere gurasoentzat, pentsatzea umiak zaintzea edo, umiak ezitzea edo, umiekin konpartitzea, esango nuke, ez dela bakarrik txikia direnean. Txikia direnean beldurra ematen digu, ez? Eta orduan, ematen du denbora gainean egon behar garela umearen gainean. Ez ez dut utziko, ze agian txukarra dauka, ez dut utziko, ze agian pañala aldatzerakoan, nik esan behar dut, argi eta garbi, eman dudala, nire umeak ume txikia gustatzen zaizkitazko, eta nebarre basko izan ditut, eta orduan beldurrak ez dut izan, txikiak izan direnean. Baina, desde luego, eman ditu dela, ordu askoz ez gehiago, gazteak izan direnean eurekin, txikiak izan direnean baino. Eta denboraldi horretan lortzen dezula, ez adizkidetasuna, ze ez dira gure lagunak, dira gure seme-alabak. Baina, ez dakit, kontzientzia elkarrekiko erlazio batzuk, eta mundua ezagutzeko modu bat, eta elkarrekin betirako mantentzeko erlazio oso ona. Orduan, desde luego pena merezi du eurekin egotia. Hori nik horretik esaten dut. Ni oso reivindikatiboa izan naiz, eta lan egin dut, eta gauza asko egin ditut bizitzan, baina uste dut aportatzen dutena, inguruan dagoen jendea aportatzen gaitu, ez? Baina seme-alabek aportatzen gaituena oso importantia da, orduan oso importantia izaten da denbora egotia eurekin.
Mezu positibo horrekin geratuko gara, izan ere denbora agortu egin zaigu, eta beraz, inguru honetako gonbidatuak, Gazteak ala helduak, oraindik zalantza daukagu, agurtuko ditugu, eskerrik asko etortzeagatik, eta zuei esan, Gazte ala heldu izan, datorren ostegunean bertan izango garela berriz ere, betik orduan. Ordura arte, ondo segi Gabon!